Linda eta Babaren taldeko 3. kidea, Eskularru Beltzak taldeko kidea. Eta ikusten duzuen bezala, dantzan. Egun guztiak askoa jantzita eta dantzan, ezta? Eta hain zuzen horregatik deitzen dio mundu guztiak Beyoncé, berez ez da Beyoncé deitzen, baina institutuan hala da ezaguna. Eta oso tipo alaia da, eta batez ere dantza. Bere ametsa da egunen baten dantzari izatea eta pasatzen ditu orduak eta orduak bere guraso edo katen denda baten atzeko partean, askoa jarrita dantza. Bigarren liburuan gero aurkeztuko ditugu banan liburu bakoitza zertaz dijoan, eta bigarren liburuan ikusiko da nola kastin bat antolatzen den herrian, eta bera aurkeztuko da, eta horri esker ere bide berri batzuk irekiko zaizkio. Hau da nire pertsonaia marrazten gogokoena ze beti dago dantzan, eta horregatik permititzen aldion nire buruari hemen ikusten dituzuten bezalako postura esageratuak eta estremoak. Eta gainera nik oso ulertzeko pertsonaia hau zen, nire gauza bera gertatzen zait. Asko gustatzen zeden musika entzuten duenean ezin naiz geldirik egon. Eta orduan, leterekin baina askoz, guaperasarekin baina askoz gehiago identifikatuta sentitzen ez ni honek.